Josebe eta Leire gara, aurtengo laborategia 2014 bakearen itzalak antolatu dugu, aste honetan gauzatuko dena. Da, pixka kokatzeko, laborategi hau Bakeituna proiektuaren barruan kokatzen da. Bakeituna 2016 kulturhiriburuaren programa barruan sartuta dago, eta pasadan urtean hasi zen 2013an. Pedro G. Romero komisarioak eta Santi Erasok zuzendutako programa da, mintegi erakusketa, zine proiekzio, kontzertu, gauza asko gertatu dira eta gertatuko dira Bakeituna programa honen barruan. Bai, pasadan urtean kasu berezia izan zala, ze 1813 Donostiaren setioa zutea eta berreraikitzea deitu zen, hori izan bere izenburua, eta 1813an Donostin gertatu zen sarraskiaren inguruko hausnarketa bat izan zen. Gerrate napoleonikoen inguruan Pedrok botatzen zuen eta modernitatearen inguruko hausnarketa sakon bat, erakusketaren forma hartu zuena. Horren baitan, Josebek eta nik antolatu genuen pasadan urtean mintegi edo feminismoaren inguruko mintegi bat, bai Bakeituna proiektu osoa indarkeriaren inguruko hausnarketa bat denez, pentsatu genuen eta hau zuzendaritzarekin ere hitz egin da, garrantzitsua zela feminismoaren inguruko hausnarketa bat bultzatzea, ezta. Eta hor, Beatriz Preciado filosofo pentsalaria gonbidatu genuen, eta bi egunetako mintegi edo jardunaldi batzuk ospatu genituen. Hartara ere, hemengo kolektibo lokalak gonbidatu genituen, Bilgune Feminista, Garaipen, Plaza Andreok eta presoen inguruko, Medeak barkatu, eta presoen inguruko ikerketa bat bultzatu duten pertsona batzuk. Eta oraingo honetan, bigarren parte bat planteatzen dugu pixkat ezberdina izango da. Nik esango nuke, oinarria dela Leirek esan den bezala, indarkeriaren inguruko hausnarketa bat, Bakeituna lan ildo horrek azken finean egiten duena da hausnartu eta azpimarratu bakearen atzean dauden diskurtsoetan beti indarkeria mota bat izkutatu egiten dela. Eta hau da, feministoi gertatzen zaigun zerbait, esaten digutenean beti bakean gaudela, beti ari dira emakume pila bat erailtzen, baina guk onartu behar dugu hori bake egoera bat dela, ez? Orduan, gure helburua bai Beatriz Preciadorekin eta bai kasu honetan gure laborategi honekin zan pixka bat, modernitatean, hau da, lehen esan dugu 1813tik, hau da, modernitatetik datozen bai kontzeptuak, bai munduaren ikuskerak herentzia bat eman digu, eta herentzia horrek azken finean egiten duena da gizarte bat osatu, erabat normatiboa dena, eta izkutatzen dituena indarkeria mota asko. Gure helburua zen, kasu honetan, beste programa mota batekin, ja ez da mintegi bat, baizik eta laborategi bat, orduan bi zati bereizten ditugu, batean goizean tailerrak edo laborategi formatuak izango dituzten saioak izango ditugu, eta arratsaldean jendeari, 7:00 aurrera, arratsaldean ere laborategiekin jarraituko dugu, baina 7:00 aurrera irekiak diren esposizioak edo ponentziak edo hitzaldiak egingo ditugu. Orduan, zein da helburua? Helburua da guk 3 ardatz jarri ditugu, egia da, segurazki orokorragoa izango dela, baina pixka bat gaiak antolatzearren esaten genuen nahi genuela gorputzari buruz hitz egin, hau da, gorputza da, azken finean indarkeri guzti horiek inskribatzen dian materiarik basikoena, ez? Bestetik nahi genuen egundaren kezka potenteak mahai gainean jarriz, adibidez ekonomia, zer da ekonomia, zer da baliabideen banaketa hori, eta noski, ikuspuntu feminista batetik denek dakigu nortzuk dian pobreagoak edo nortzuk jasotzen dute pobrezia horren indarkeria gogorrago bat. Eta azkenik, famili bat egin genuen, estatua, zuzenbidea eta jakintza berak multzo batean sartu genuen, azken finean, bai, jakintzaren inguruko diskurtsoek esango dute ze gauza
posible diren, hau da, adibidez, medikuntzak esaten digu zeintzuk dian gorputz normalak eta zeintzuk dian gorputz inbalidoak, ez? Esate baterako, eta gero zuzenbideak arautu egiten du gure gizartea, esaten digu zer egin dezakegun, zer izan gaitezken edo zer ez. Orduan, 3 bloke horietan nahi genuen landu indarkeria era berezi batean. Sebek esan duen moduan goizeko lan saio hauetara gonbidatu ditugunak izan dira batez ere kolektibo, agente ezberdinak, indarkeriaren inguruan agian ez zuzenean, baina bai igual transversalki hitz egiten duten kolektiboak, haien proposamena garatzera. Adibidez, bilgune feminista autodefentsaren inguruan arituko da, post-op badaude talde batzuk edo jende batzuk batez ere lan egingo duena gorputza eta vulnerabilitateen inguruan. Hau da, ze gorputz mota dauden normaltasun honetan onartuak, zeintzuk geratzen diren baztertuak eta bazterketa horretatik nola erresistentzia moduan nola lan egin eta nola indarkeria beste ikuspegi batetik hartu eta eraldatu. Orduan post-opek horrengo du lan, baita ere Lucrezia eta Miriam Solak, ekipo horrek Nancy Garindatora IES-aren inguruko doan artxibo bati buruz hitz egiteko. IES-aren diskurtsoa azken finean nola sortzen den IES-aren inguruko diskurtso bat eta horrek nola mundua erabat sailkatu egiten du, geopolitikoki baita ere neurtu daiteke, dago toki batzuetan IES-ak oraindik jende pile batera hiltzen duen eta beste toki batzuetan azken finean IES-a ez da bakarrik gaixotasun bat edo ez da gaixotasun bat, baizik eta kuestio politiko bat, bera gaixotasuna, bera nola landu den, nola kudeatzen den, eta ze diskurtso sortzen dian horren inguruan. Baita ere, Nagore Iturrioz Mediakeko kidea, gorputzaren edo ahultasunaren inguruan arituko da, Asunción Pie, diversitate funtzionalaren inguruan eta zaintzaren inguruan, gero beste hildo batetik Jon Bernazubiri daukagu ekonomia feministaren inguruan eta batez ere Amaia Perez Ozkoren lanetaz arituko dena, diasporas kritikaz, nekrokanibal, Teok egingo du baita ere ahultasun edo bazterketaren edo baztertuen inguruan lan egingo du, batez ere trans mugimenduaren inguruan. Baita Stop Desahucioseko Rosa gonbidatu dugu, hor ere pentsatzen genuelako gertatzen ari dela mugimendu resistente potente bat, eta gure laborategian barruan sartu nahi genuelako. Kasildako jendea, Kasilda izango dalako baita ere gure egoitza, goizetan amilduko gara eta baita ere emakumeen etxean Donostian. Eta arratsaldeko saioetari dagokionez, arratsaldetan irekiak izango dira eta ekarri ditugu arratsaldeko hitzaldietan dakagu kanpoko jendea, kanpoko esaten duguna da ekarri dugulako Ameriketatik, Hego Ameriketatik, ekarri dugu Teresa Santiago, berak azken finean diskurtso postkoloniala dela eta oso ondo hitz egingo dugu baita ere nola azken finean nola sortzen dian kontzeptu oso berezi hau gerrate humanitarioa, zer da gerrate humanitario bat, zentzu horretan. Elbira Burgos filosofoa da, Zaragozatik datorrena, Elbira Judi Balderren dagoen espertuenetariko bat da estatu mailan eta lesbianismoa erabat asko landu duen pentsalari bat eta gorputzaren inguruko hausnarketa potente bat duena. Jule Goikoetxea, euskalduna, oso famatua, eta Jule Goikoetxea estatuari buruz hitz egingo digu, demokraziak sortzen dituen indarkeria motei buruz. Gero Ibai Arbide etorriko da abokatu bat, Madrilen ibiltzen dana, eta da desahuziatu guztien abokatua. Eta orduan zentzu horretan baita ere zuzenbideak, trampak eta ze indarkeria sortzen dian kontestu hauetan, eta gainera bain bizitzen ari geharan kontestu hauetan, preferenteak, esate baterako, desauzioak, baita ere, erresistentzia sozialak, Ibai asko lantzen du okupekin, hau da, etxe publikoak, deseoak dianak, irekiak dianak. Eli Vázquez, Ekuadorretik ekarri dugun aktivista superkainero bat, eta Eli Vázquez egiten duena da,
zuzenbidearen erabilera insurrektuak. Hau da, Ekuadorren egiten dituzten horrelako praktika oso interesgarri batzuk eta dira legalki paradojak sortzen dituzte, edo baita ere aholkularitza, kaleko aholkularitzak egiten dituzte, patrulla trans deitzen diote, eta patrullas de asesoramiento legal. Kalera ateratzen dira, jendeari, kalean dagoen jendeari aholkularitza bat emateara, bere eskubideak zeintzuk dian esplikatzeko eta oso lan politia egiten dute, ez? Laura Maka jara anarkista bat, eta honek hitz egingo digu zuzenbideak bera nola sortzen duen indarkeria eta nola gauzatzen den guzti hori feminitatearen eraikuntzan. Dauder García da baita ere filosofo bat, filosofo, soziolo, psikologo, ikerlari bat, gorputza ere izango da bere hausnarketa gunea, Dauder transgenero gaiak ere lantzen ditu, eta jakintzaren inguruko diskurtso oso potenteak ditu, ez? Gero dakagun Montxeneira, dala langile sexual bat, eta oso importante iruditzen zitzaigun langile sexualen estigmari buruz hitz egitea, ez? Zein da gaur egun langile sexualak bizitzen duten indarkeriarik potentena estigma horretatik ondorioztatzen den indarkeri bat dela, eta Antonio Centeno da dibertsitate funtzionalean militatzen duen edo aktivista den mutil bat, matematiko bat, eta oaintxe bertan oso proiektu interesgarria egiten ari dira, bai sexualitatearen inguruan, hauek egin dute orain dokumental bat esaten duena, izenburua da Yes We Fuck, eta errebindikatzen duena da gorputz, guk elbarritu bezala ezagutzen dugun gorputz hori, gorputz sexuala dela, eta gorputz horrek ere behar asko ditula, ez dela bakarrik gorputz kaxo bat edo gorputz marginal bat, ez? Horren, hau izango da, ikusten duzuen bezala, gure egitarau potentea, egongo gara asteazkenetik larun batera mundu belarri lan, egongo gara goizetan kasildan, arratsaldetan bazkaldu eta gero etorriko gara emakumeen etxera, eta 7:00 aurrera Santelmon izango dira hitzaldi irekiak. Eta hori, hemen gaudela, eta nahi duenak etorri, libre, etortzea, doain, dena doain, eta etortzeko.